Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Hard Erickson atal berri honetaren. Espero dut aurreko bideoan gertatu zen eserribikatzea, hau da jokaldi arriskutsuenak soilik jokatzea eta partidu guztia jokatzea, beraz jokatuko dugu partidua. Eta orain bai jarriko dugu Musovic, beste partidoan aurre ikusita zegoen moduan. A ver. Ingelengatik Leopolds. Testiko Charlesen ordez. Eta haren bai Brightonen kontra. Bigarren bueltakoaren partidu izan daiteke. Vale, lau bi klasikoa. Eta gu lau bi hiru bat. Vale, ya duerga baloia alik edaskarren lapurtzen kontraerazoan atera al izateko. Jokoz kanpo gainera. Bueno. Leopolds, Reiten, Uepa.
Purrer, Harder raiten barrura, eskirbi. Kirby bai. Bigarren lerrotik helduta, barruraino eragarrik. Vale, libratu gara. Harder. Eta galdutako aukera hori. Está posible. Penaltia argia gainera. Oso bitz, geldik eta paregabea. Uy, Samker. Bueno. Reiten ari barrura. Bueno, denbara behar zuen berriz ere gola sartzeko. Gure reitenek. Ese nolako gelditu.
Vale, jokaldirik onena, atezainaren momentua argazki atera dieseio edan. En penalti argia. A ver. No, penalti ez dut emango. Aupa ahí. Descarter. Harder. Ama Harder, nolako eguna daramatzasun. Daramazun. Eta nolako egunak daramatzasun. Oso txarto, oso txarto. Bueno, probatu behar zen. Azkenean bolada txarrari bukaera eman dio. Oso ondo Musovic. Azkenean ere
Nire egiten duen bakoitzan flipatu egiten dut onerako. Itxaron, hori ikusi hor dut. Utze eta lau. Kobi Garderestikoa horrela ondo goaz. Bai, falta izan dela. Ay, joder. Eta gola. Hau izan dela oso jarder mugimendua are barruan. Vale, eta penalti ez dute errepikatuko, ez dakit zergaitik. Beraz erabaki dute
penaltiaren geldiketa ez dela garrantzitsua, oso ondo. Penaltiaren zerrera bai, baina geldiketa ez. Bueno, urrengo partida Liverpoolen kontra. Bidema sartu da borrokan, bigarren golea tzaile moduan hori izango den jakiteko. Asistentzia uste dut nahiko argi dagoelako izango garela. Eta hemen, Musovic lau partidotan, 3 partidu goli jaso gabe. Beno lagunok, hau izan da dena, ez bat gustatzen zaizuela eta hurrengoan gehiago agur.